kontu politikoak izango ditugu izpide, gure elkarrizketa nagusiaren tarte honetan, fiskalitate kontuak hain zuzen ere, beraz, bueno, kontu ekonomikoetan ere sartuko gara apur bat bada ere, hortarako bertan daukat, Asier Arana, Bilduko kide, Bizkaiko Foru Aldundiko batzarkide, gabon eta ongi etorri euskarin, Amaia Telebistara. Eskerrik asko, gabon. Bada, nolabait, bete-betean harrapatu gaitu, eztabaida fiskalak, eraldakuntza fiskalak proposatzen diren garaiak dira hauek, eta bueno, zuen taldeak hala proposatu du, zenbait metaketa proposatu dituzue bueno, fiskalitatearen eremu horren barnean, zergatik? Bai, bueno, egia da gu posten gara, ez? Fiskalitatearen inguruko eztabaida puripurian dagoelako eta gure ustez fiskalitatearen inguruko eztabaida sakona egin behar dugu. Eta gure ustez eztabaida sakona egin behar dugu gauza asko daudelako aldatzeko. Gaur egun Bizkaian indarrean dagoen fiskalitatea ez da soziala, ez da bidezkoa eta ez da progresiboa, ez? Eta gure ikuspegitik hiru baldintza horiek beharrezkoak dira. Horretarako, Gipuzkoan egin den antzera, Bizkaian ere, bueno, proposamen berberak edo egingo ditugu, ez? Eta gure aldaketaren oinarriak bi dira. Aldaketa edo, bueno, kontu gehiago daude, baina bi dira nagusiak gure ustez. Bat, pertsona fisikoen gaineko zergak, bueno, pentsatu behar ditugu berriro, aztertu behar ditugu berriro, modu progresiboan ezarri, eta gero beste alde batetik ondare zerga ere ezarri beharko genuke berriro. Ez dakit, ba, agian zailenetik hasiko gara, ez? Pertsona fisikoen gaineko zergari dagokionez, oso bitxia izan da azkenengo urtetan Bizkaian eduki dugun joera, ez? Adibidez, 1988an, bueno, lehenengo eta behin, agian azaldu beharko genuke zer dan pertsona fisikoen gaineko zerga, ez? Bai, kasuntan, badirudi kontu basikoak direla, baina... Bai, ez, bueno, hori labur eta, bueno, teknizismorik gabe esateko, hori da, soldatapekook, langileok, ordaintzen dugun zerga, hilero-hilero, ordaintzen duguna, edo, hobeto esan da, enpresak deskontatzen diguna. Hor, iruzurrik ez dago. Enpresak deskontatzen digu. Zer pasatzen da horrekin? Azkenengo urteetan, soldata haundienei jeitzi egin zaizkiela zergak. Eta soldata txikienei igo. Eta lehen esaten nuen bezala, 1988an adibidez, zergarik altuena, 1956koa zen. Gaur egun, Bizkaian, 1945koa da, zergarik altuena. Ez maksimo horiek, ez? Hori da nolabait zuen proposan eren. 1911ko jeitziera egon da, baina soldata txikiekin alderantziz gertatu da. Lehen, 1915koa zan gutxienekoa, eta gaur egun 1923koa. Hau da, 8 puntu gora igo dituzte, hainbat urtetan, ez da izan urte gitzitan. Baina tendentzia hori izan da, soldata handiei zergak murriztea eta txikiei igotea. Hori oso larria da, ez? Ez da bat ere sozialaren esan duan bezala, gainera kontuan hartzen badugu, Bizkaian biltzen den diru guztia kontuan hartuta, 1978a soldatapekook ordaintzen dugula. Orduan, hor, bueno, gu ezkaude horrekin ados. Eta honekin lotuta ere kapitalaren errentak, eta, bueno, lanaren errentak daude, ez? Lanarenak dira, orain azaldu ditudanak, eta kapitalaren errentarekin oso gauza bitzia gertatzen da. Eta da, hor, berdin da, zenbat diru daukasun, zerga berdina dela, 1920. Hau da, berdin da, zuke 1.000 euro eukitea, 1.000.000 euro edo 1.000.000.000 euro. Ordaintzen duzuna, 1920 baino ez da. Eta guk ere hori ez dugu ondik usten. Gure ustez, kapitalaren errentak eta lanaren errentak batu egin behar dira, eta modu progresiboan, zatika, zergak ezarri. Gehiago irabazten duenak edo gehiago daukanak, gehiago ordaindu beharko luke. Zenbaitetan, ez dakit horren aurka saltzen den argudio nagusia izaten da, bueno, eske horrek ekartzen duen lehen ondorioa deslokalizazio fiskala gertatzen ez dakit. Ez, hori... Nik orain azaldu dizuana, langilei buruzkoa da. Zuk aipatu duzuna, sozietate zerga da. Hor ere, aipagen ezake, hor orain arte,
122,6%-koa zan, eta orain 128%-ra jaitsi dute, oda, enpresek, ordaintzen dutena, eta hor, gainera, enpresa txikiak badira, eta enpresa txikia 200 langiletik berakoak dira, hori ere, agian, aztertu beharko genuke, ia 200 langileko enpresa bat txikia den, Euskal Herrian, agian, Estatu Batuetan edo Alemanian bai, baina Euskal Herrian, agian, beste parametro batzuk erabili beharko genituzke, ez da, hor, 124%-koa baino ez dute ordaintzen. Orduan, eurek, deslokalizazioa, eta aipatzen dutenean, sozietate zergari buruz hitz egiten dute. Baina bai, zergaitik egin duten hori, ba, bueno, hori ba, ez dakit Euskal Alderdi Jeltzaleak, ez, azaldu beharko luke. Bai. Bueno, ez dakit, printzipioz aipatu duzu, Gipuzkoako Foru Aldundiak harturiko bidea, eredu bezala hartzen duzuela, bueno, printzipioz Gipuzkoako Foru Aldundian harturiko aldaketak bildu, PSE eta Aralarren artean adostu dira, beraz horrek inplikatzen du, abstentzioa egin zuela, Eusko Alderdi Jeltzaleak, ez dezagun astu, Bizkaiko Foru Aldundian alderdi nagusia, Eusko Alderdi Jeltzalea izango litzatekeela, printzipioz lituzke ondo ikusiko proposaturiko neurri guzti hauek, ez dakit, nolako lankidetza harremanak dituzu zuek Bizkaian Eusko Alderdi Jeltzalearekin? Bueno, ez, harremanak onak eta guztiekin, eta gainera horretan, bueno, guzaiatu egiten gara, ez? Argi dago, alderdi guztiekin harreman onak eukibar ditugula. Dena dela, honetan, ez dakit zelan esan, ez? Agerian eurak geldituko dira, ez? Gipuzkoan, Bilduk, Alderdi Sozialistak eta Aralarrek akordioa lortu dute, PNV aztenitu egin zan, eta Alderdi Popularrak kontrako botoa eman zuen. Bizkaian zer gertatuko den, ikusteko dago, ez? Baina proposamena berdina izan da, haiek beste botu bat ematen badute, ba haiek esan beharko dute, zer gaitik, ez? Haiek azaldu beharko dute. Honen inguruan, ez dakit, gaurkoan, ELA sindikatuak esaterako aipatu egin du, ez daukatela inolako partaietzarik, sindikatu eta beste, erahortako eragileek ogasunaren edo eraldakuntza fiskalen eremu honen eztabaidan opazitateak ere aipatu egin dituzte, elkarrizketa, gizarte elkarrizketa falta da zentzu honetan. Bai, bai, suposatzen du baietz, bai, bai, eta bai, bai, opazitatea ikaragarria, baina ez bakarrik ogasunean, nik usteot Bizkaiko, gutxienez Bizkaiko, nik ez dakit beste batzar nagusietan zer gertatzen den, baina Bizkaiko batzar nagusiak oso itziak dira, oso itziak, eta hori nire ustez Eusko Alderdi Jeltzaleak hainbat urtetan eraman duen politikaren ondorioa da. Guk Bilduk hasiera-hasieratik esaten zuen modu garden batean egin behar genuela politika, eta bai, egia da, eta bueno, bai, fiskalitate kontuak zergaitik ez, sindikatuekin ere adostu edo tratatu beharko genituzke. Ez dakit, dire komentatzen da, progresibitatean, labait ere, onura sozialak bilatzen dituzuela. Ez dakit, legediak hortarako nahikoa gailu badituen, azken finean, bueno, zuk aipaturiko oztopo guzti horiek, legeak kontrastatu egiten ditu. Lege eraldakuntza bat implikatuko luke, eraldaketa fiskal honek, zenbateraino eragin daiteke legediaren barnean? Bai, bai, fiskalitatea aldatu behar da, arauak aldatu behar dira. Bai, bueno, batzar nagusietan ez dago legeirik arauak dira, baina bai, bai, arauak aldatu egin behar dira. Bai, bai, ez dago zalantzarik eta aldaketa sakona. Gainera, bueno, nik uste dut lehen agian datu gehiegi eman dut eta azpergarriegia izan da, baina argi dagoena da, azken urteetan Eusko Alderdi Jeltzaleak eta batez ere Alderdi Popularraren eta Alderdi Sozialistaren laguntzarekin, baina azken batean erantzunkizun handiena Eusko Alderdi Jeltzaleak euki dau, eta nik uste dut aberatzen alde eta dirudunen alde enpresan dien alde egin dute. Gaur egun, krisi garaian gaude, behar izan sozialak handiak dira, eta oraindik ere ez dute euren politika fiskala aldatu nahi. Guk ezin dugu ulertu ez, egoera ekonomikoa ona edo erdi ona denean politika fiskal bat daukazu eta egoera larrian gaudenean politika fiskala berdina da. Eta lehen, bueno, ez da ginik ezke gauzasko dira ez, baina lehen ere presio fiskalaz eta hitz egin dugunean eta sozietate zergaz eta bar, nik beste datu bat eman nahi dut, badakite azpergarri egia dela ez, baina Europar Batasunean, adibidez, 27 herrialdek osatzen duten Europar Batasunean, presio fiskala, bataz besteko presio fiskala 140 da. Bizkaian, 130-en bueltan dabil.
Orduan, lehen deslokalizazioa eta aipatu duzunean, zait, ez? Eta uste dut ere, sindikatuek ere gauza bere esan dutela, ez? Zer pasatzen da, Suedian ez dago aberatzik, ez? Han deslokalizazioak daude, egongo dira, baina ez da larria, ez? Eta aitzakia baino ez da gure uste. Adibidez, sozietateen zergaz, bueno, beste gauza interesgarri bat, ez? Beste datu bat, botako dut, badakit beste bat dala, baina Irlanda izan da historikoki Europan, sozietate zergarik bajuen aukiduena, txikien aukiduena, eta begira zelako egoera ekonomikoan dagoen, ez? Zan edot, hori ez da adibidea. Hori adibidez Alderdi Popularrak, bai Rajoyk eta bai Esperantza Agirrek eta orain dela urte batzuk goraipatu egiten zuten Irlandako politika ekonomikoa. Bueno, begira, zoritzarrez nora heldu den Irlanda. Nire zalantza kasunetan da, ja, bueno, PPk ezia bere aholkulari ekonomikoak aldatu dituen, ala ez, ez? Baina bai, gauza... Zerga ere muko beste problema bat atareko dizut mai gainera, nola egin, nola aurre egin iruzur fiskalari? Bueno, balengo eta behin, iruzur fiskalari aurre egiteko, egin behar den egonko gauza da, iruzur fiskalari aurre egitea nahi izatea, aurre egin nahi izatea. Zarritan esan egiten da, baina gero ez da benetako politika bideratzen horretara. Gauza asko egin daitezke, ez? Orain ere, puri-purian dago, ez? Zera, ogasun desberdinen arteko datuak pasatzea, orain egiten ez dena, edo egiten ez dena behar den moduan, gauza asko daude. Ikusketak ere, ikusketak gehiago egin daitezke, eta ikusketak dinio danean, aitorpen ez ari naiz. Eta ez bakarrik esan nahi dut, ez hor iritziak ez markatu, irizpideak markatu behar dira, ez? Irizpideak, ze irizpideen arabera egiten diren ikusketak, ez? Eta hor, karo, ez da kontua ez da enpresa txikiei edo zure etxe ondoko okindendari egitea, baizik eta enpresa handiak eta dirutza handiak dauzkatenak dira gutxiago ordaintzen dutenak, ez? Hor topatu behar da benetan nondik iskutatzen duten dirua eta hor mugak ezarri. Baina hor, interesgarria litzateke, batez ere, bueno, benetan, horretan, aritzea. Kalkuluak eta egiten dituzu askotan, zenbat diru estimatzen da, galtzen dela... Ez dakiz, segun nork egiten dituen, oso desberdinak dira, eta orduan, datu bat esatea oso gatza da. Esaten dutena da, eta hori... Hiru Arrizaga jaunak berak esan zuen, ogasun diputatuak esan zuen, 185 edo, bueno, errekuperatu dela. Edo, bueno, baina ondino zatea ondiba daukagu errekuperatzeko, ez? Orduan hor benetan, bueno, interesa eta energia ipini behar da horretan. Eta azken garaietan, hainbat titular hartu dituen beste hauzi bat main gaineratuko dut orain, opor fiskalen, kontu korapilatzu hori, ez dakit, nolabait irten bide, komplikatu ere badaukana, ez dakit, zein iruditzen zaizun izan daitekeela irten bide, honena ez dakit, ba, bueno, gaitz gutxien ere ingo duena. Ba, ez dakit, oso gai, ba, zukezan duzu moduan oso gai korapilotsua da, oso gatza da, gaina aspaldiko kontu bat da, guk hor esan behar duguna da, gu beti egon garela opor fiskalen aurka, hori argi eta garbi esan behar dugu, beste batzuk defendatu zituzten, erabili zituzten, hor, enpresari batzuk, enpresa batzuk abantaila handiak lortu zituzten, eta orain badirudi diru hori itzuli behar dutela. Europak esan, omen du hori. Dena dela hor ere, diputazioa, Bizkaiko diputazioa behintzat, nik uste dut, guzurretan dabilela, behin eta berriro, ze askotan entzun dugu, hemengo enpresek itzuli zutela diru guztia. Eta orain, dena itzulita badago, zergaitik itzuli behar dute hori berriro, ez? Edo, dena itzulita badago, zergaitik ordaindu behar dugu izuna. Argi dago, momenturen baten, guzurren bat esan dutela. Eta hori, Hiru Arrizaga jaunak edo Bilbao jaunak argitu beharko lukete. Argi dago, gezurren bat esan dutela momenturen baten, edo egia osoa behintzat ez. Orain, izuna ordaindu beharko da, hor beste arazo bat dago, nork ordainduko du izuna. Bizkaitar guztiok ordainduko dugu izuna, edo hortik obariak atera zituzten enpresek. Nork ordaindu behar du. Haien argudioa da, haiek legalki atera zituztela bere garaian...
privilegio guzti horiek. Bai, bai, baina orain norko ordaindu behar duizuna. Bizkaitar guztiok. Ez da, gitor gauza asko daude, gero hor betiko beste kontu bat da, ez? Ez dauka zer ikusirik honekin, ez? Baina oso gauza bitzia da, gure erkidegoko, ez? Opor fiskalak eta Nafarroakoak oso antzekoak izan dira beti. Eta salaketa Europan, bueno, Herriosak ipini zuen, Alderdi Popularreko, Alderdi Popularrak ipini zuen, baina Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako opor fiskalen kontrako salaketa ipini zuen, ez Nafarroako opor fiskalen kontra. Bueno, horre ere eurak jakingo dute zergaitik daukaten kontra esan hori, ez? Baina, eta oso gai korapilotsua da, oraindik ere bueltasko emango dituena, eta zoritzarrez oso garezti irtengo zaiguna bizkaitarroi. Eta bukatzeko beste kontu bat, hau ere era berdinean korapilatzua izan ere, atzo Juan Mari Aburtok publiko egin zuenaren arabera, kutxen legearen aurkako impugnazio hori jarri du, Jose Luis Bilbao gaur adierazi du nola horrek ez duen kutxen fusio hotz hori inolaz ere oztopatuko, nahiz eta Eusko Jaurlaritzak kontrakoa adierazi, ez dakit ze balorazio egiten duzuen zuen taldetik. Bueno, gustot oraindik ere zuhur jokatu behar dugula, eta pizka bate honen inguruan pentsatu beharko genuke, baina hor, holan, argi dagoena da Euskal Alderdi Jeltzaleak bere botere kuota mantendu nahi duela. Hor badakizu kutxan, diputazioek, edo udaletzeek, langileek, eta hainbat eragileek euren kontseilariak dauzkate, eta kontua da nork izendatu behar dituen, diputazioak berak edo batzar nagusiek. Oso desberdina da, batzar nagusiek izendatuko balituzte, pluraltasun handiagoa egongo litzateke, diputazioak izendatuta, badanak izango lirateke Bilbao Jaunaren lagunak. Orduan, hor dago kontua, adibidez, Gipuzkoan, Donostian, Izagirre alkateak esan du plenoak udalbatzak aukeratuko dituela. Orduan, dena dela hor, nik ere atzo uste dute esan nuela irratian argi dagoena da, azkenengo bi urtetan ikusi dugun kontu bera dela, Bizkaiko Diputazioa versus Eusko Jaurlaritza. Horre futbol partida ematen du. Bueno, horrekin geratuko gara, eskerrik asko Hasier Arana, gurean izateagatik, fiskalitatearen inguruko panorama nahasi hau apur bat argitu izanagatik eta hurrengora arte. Dale, eskerrik asko zuei.